Iaz, nik dakidala Axut kolektibokoek eta lizeoko irakasle batzuen interesagatik posible izan zuten proiektu hau egitea, ezta? Axut fusionaiak etorri ziren 7 senideko antzeslanarekin, eta ikusi nuenean ze ongi funtzionatzen zuen, nola gazteak sartzen ziren istorioan, eta nola 3 egunez lortzen zuten zerbait, halako energia bat, indar bat oso berezia, eta ni proiektu hartako parte nintzanez, zuzendari gisa arintu nintzen, esan nuen, datorren urtean posible bada guk ere nahiko genuke ona etorri, ezta? Antzoki baten antolatuta emanaldiak ikasleentzako eta zentru ezberdinetatik etortzen dire emanaldia ikusten. Herri bereko basauri baten edo herri bereko ikastetxe ezberdinetatik etortzen dira. Baina horrela, eta eskola guztia pasatzea, liceo guztia, eta leku honetan berezia dela, Euskal Herriko edo Ipar Euskal Herriko, eta ego apur batzuk bai, gazteak egonez, mezu asko zagertzen da. Iparraldean sentitzen dugu, bada gazte batzuk badutela santza antzerkian aritzeko, eta antzerkia barrenetik ezagutzeko. Dela edo kabalkadak direla, edo libertimenduak direla, edo badago sensibilitate bat. Lepoan hartu garai bateko ez zuen ripek kantatzen, lehenago Pantxoa eta Peio kantatzen zuten, badira erreferentziak dira, eta nik uste dut baita ere garai historiko bati markatuak, eta garai historiko hori oso presente dago oraindik, oraindik ez da perspektiba zoritxarrez ez da oraindik desagertu garai hori, eta garai hori da frankismo garaia eta herri honek bizi izan duen tragedia, nolabait esateko, eta horiek hor daude baita ere, orduan hori ezin duzu, hain urte gutxitan ezin da ezabatu eta ahaztu, duela hamarkada batzuk heroinak gure herrian izan zuen inpaktua, herri askotan belaunaldi ia osoak galdu ziren, hil ziren, esaten dute adibidez Durangoko bombardaketan baino jende gehiago hil zela heroinaren eraginez, gazteak. Orduan hor badago zer gogoetatu, nork hartzen du kargu hildako horietaz, zer gertatu zen, zergaitik herri hontan hain erresa da droga lortzea, eta orduan badaude hor galdera batzuk, eta gero nahi dugu gaur egungo garai batera ekarri. Burrukan bizirik irauteko. Nik horrela ikusten dut, eta ikusi izan dut beti, nolabait beti burrukan bizirik irauteko. Pozik burrukan, Bai, azkenean gustu handiz egiten dugu, eta nik uste dut azkenean guri dagokigula olako sare edo sasi sareak antolatzea, esperientzia hauek, adibidez, lizeoan izan dugun esperientzia guretzat oso positiboa da, azkenean guk antzerkia da egin nahi duguna, eta posibilitatzea, aukera ematea, adibidez, 3 egunez hemen ia egonaldi bat eginez, bertakoekin bizipen hori guk jasotzea eta gugandik eura jasotzea azkenean elkartrukea da, eta horrek antzerkitik asko du, Antzerkia ez da bakarrik ikuskizuna eta bakoitza bere etxera sartzen da, baizik eta beste gauza batzuk zerbait komunikatiboagoa da, eta hildo hortatik adibidez uste dut Euskal Antzerkia eginez gauza asko lortu alditugula, beraz borroka hortan jarraitzen da.